ametsakin jarraituta, Marteko izakian elkarrizketakin. Marteko izakian elkarrizketa zesan, martziano bat. Etorri da, eta zuk eukizun ametsoi saiatu esplikatzen. Hau, normalki lagun bat egin iten da, zure lagun bat jarri onduan, ez? Behakin galditu kaza da hartzea taberna batin lasai arraio, eta han berriketan hastekun don aholkoa da, zure lagunak somatu ingo zea izaizun gertatzen. Nio ezin dizu san, ze bestela etzu sakonduko. Beak pistak ematen baizkizu, zure sakonketa mozteko arriskoa. Horren proposamena da, bea martziana bada, ez daki ezer mundu honei buruz, eta zuk esplikatu behar. Esplikatu behar diozu, ametsan gertatzen zaizun guztia. Adibidez, suposazagun, ametsa dela, autobus bat nihu eta istripo bat eukiut, eta konturatuna nina zela gidaria. Ni nihu autobusin baitare. Hoi. Eta ametsa errepikakorra da gaina. Olate da. Bueno, orduan lagunakin kafi hartzen izan, eta hasiko ametsakin, bitu, ametsan bizitza dutena da, baguz autobus batin, eta martziano gorron zango, autobusa? Zer da autobusa? Eta orduan zukin berko zu, nola baitekolako ariketa intelektual bat non, esplikatu berko duzu, autobusa da, jendia eamateko erabiltzen den, garraio bidea, jendia izan jakin, batzutan erabilida baita ere ez dakiz zertako, eta da, toki batetik bestea joteko, eta zuei esaten izan nin, konturatuko za, eske ez du nahi mutxune realidadetik, edo, atera ingo zaizu. Hain azkar normalki, ez, normalki da, autobusa, esplikatzen zu, ez dakiz, eta zuen launa, zu ezaututa somatzen nahi da, bino? Otzi, bale, orduan autobusan zuz, eta, autobusan nihuz, bino, niaina gidatzen. Gidatzen, zer da gidari bat? Gidari bat da, erabakitzen duen, eta... oso polita da. Askotan ikendan lan hau da, harrigarria zeinen garbi don informazioa, eta zenba kostatzen zaigun horre iriztia. Harrigarria da. Argigarria ere bai, ongi torria. Izango litzake martziarran elkarrizketan non, zure laun batekin, hasiko zen izketan, eta beak pistaik eman gabe minio, nolabait zuri pentsatu arazita, minio ez, eski hau hoi da, ez, holako soluzioek ez, agian ez da hoi. Agian ez da autobusik, nire realidadin. Agian, nola bateko, nik ulertu nezake, ez, arketipuk segitzen manden batut, ulertu nezake, gidarian ere burua da, eta autobusen dijunan ere bihotza, edo ez. Edo ez. Amets, hau, nire bizitzako garaiontan esan nahi batekin dator, eta agian amets hoi nire bizitzako beste garai batik beste esan nahi batekin dator. Ulertzen da. Bilatzen dena da, ze esan nahi zu. Ez, ala berluke, alako ekipo, noski, zu kontzientia erabili nahi zuen guzia, eta aspertzen zari nengoa.